Kaixo lagunak gaurkoan, Lizarratik Iruña aldera egingo dugu bidea eta abiapuntutzat hauxe hautatu dugu Lizarrako gotikoa. Doneiakue bidearen ertz hauetatik, Ega ibaiaren ertz hauetatik bagoaz Iruña aldera eta bide horretan zein herri zeharkatuko ote ditugu. Tira, horien artean aipatuko ditugu Lorca, Zirauki, Maineru eta Obanos nola ez, baina argi garrantzitsuena erdi-erdian kokatuta dagoena Gares delako. Baina bide horretan Gares atzean utzita, Obanos zeharkatuta, Errenigatik ere zeharkaldia egingo dugu, bertako egungo haize errotek garaibateko eta gerra zibilako oroimen historikoa gordetzen dituztelako. Aurrera segita, nola ez, hiriburu nagusiena Iruña izango dugu aurrean, baina aurretik Deierri bailara alboan utziko dugu nola ez. Tira, gaurkoan ere etzeguez gurpilak sutan jartzeko aitzakerik falta. Gaur, Lizarra, Iruña. Bagoaz! Hiri buruz agirantza bidea hartuko dugu gaurkoan. Lizarraldea pixkanaka alde batera atzean utziko dugu eta Gares aldera ekingo diogu. Bihotz-bihotzean dagoela diote bertakoek. Erdiaroko hiribildua da, non Doneiakue bideko bi bide nagusiek bat egiten duten eta Nafarroan kokatutako kokagune Konpostelano ere diote batzuk handienetarikoa. Arga ibaiaren gaineko zubi erromanikoak harrituko zaitu gehien akaso? Doneiakue bideko adibide erromaniko ederrenetako bat da gainera. Eta hiribilduari izena ematen diona, hein batean behintzat. Basotik entzuten da, danborraren soinua. Basotik entzuten da, danborraren soinua. Zaharre badakite, nondik datorren sua. Zaharre badakite, nola mugitu lurra. Tasio, tasio, bailalo despacio. Tasio, tasio, bailalo despacio. Tasio, tasio, bailalo despacio. Tasio, tasio, bailalo despacio. Kaixo, Jan! Kaixo, Zer moduz? ondo tazu? Ba, oso ongi, bero pixka bat pasatzen, baina oso gustora. Bai. Gares aldera iritsita iasan da pozik. Zen, non gaude? Erdigunean gaude. Erdigunean. Nafarroko erdigunean gaude. Eta toki guztietatik gertu eta urrun aldi berean. Ze bagara Iruñerria, baina ez gara gaude Iruñetik gertu, Lizarrerritik gertu gaude, baina ez gara Lizarra ere, orduan bagara Izarbeibar. Izarbeibar bagara, gure nortasuna duen baiara bat. Eta Gares, erdigunean dago. Esan genezake Izarbeibar askorentzako akaso ez ezaguna izango dela. Nortzuk osatzen duzue? Bueno, oso baiara txikia gara, egia zanda, Gares da herririk handiena, baina hor daude Eneriz, Obano, Sukar, Legarda, Erreniegako hegoaldeko malda, esango genuke dela Izarbeibar. Esan genezake Erreniega badela muga, ein batean, ez? Orografikoa, eta beste muga, Arga ibaia. Arga eta Erreniega eta Arga, ez dira muga itxusiak. Ez, politak dira, bai. Zer moduzko bizia duzu hemen? Esan genezake norberak bere bizimodua garatu dezakela inguru hauetan, Bai, noski. hemen lan eta bizia daiteke. Bai, eta oso pozik gaude, Lizarra oso gertu daukagu, Iruña oso gertu daukagu ere, baina saiatzen gara gure bizimodua mantentzen, hemen Garesen oso talde popular asko daude, musikariak, dantxariak, iaia denetarik daukagu eta oso ondo bizi dezakezu hemen Garesen antolatzen ditugu jaialdiak, gazteak antolatzen dituzte bere festak, egia zan da, oso pozik gaude. Eta zerbitzu aldetik ere pentsatzen dut, beraz, nahi izan ezkero, ez dut esaten bizi osoan hemendik atera gabe, baina
zerbitzu aldetik ere hornituta zaudete, Oso ezta? parrandazaleak gara. Hori ere bada zerbitzua, Bai, eta taberna pilo ditugu. Eta noski erromes asko pasatzen dira garezetik, eta ondorioz, zerbitzu pilo daukau farmatziak, ditugu dendak, denetarik. Esan genezake, erromesen bideak, Donejakue bideak ere, garestarrei, hainbatean mesedere ingo ziela, ez? Zeren elkar elikatzen dute alakoetan, ezta? Erromesentzako zerbitzuak bai, baina bertakoentzako ere bai noski, ezta? Noski. Hori ere gauza garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da herri ikuspegi batetik, hori pizkat balantzea, ez? Egitea. Kanpotik etortzen direnei harrera on bat egitea, eta nik uste dut hori garestarren ikuspegia ere ireki duela, beste mundu batzuetara, baina aldi berean ere bertakoak ere zaindu behar dira, ez? Ez da ezin diteke dena izan kanpokoei begira, bertakoak ere zaindu behar dira. Esan dezakegu turismo jasangarria, eta garraio berdea baliatuta gainera, ez? Badu, eta Eurobelo berak ere akaso aukeraren bat zabaltzen du errezta? Bide horretatik doa, ere, hemen garezen garatu genituen hainbat bide herriaren inguruan, adibidez gotorleku karlistak ezagutzeko, ze hemen garezen hor adibidez aurrean badaukagu bat, garez badago inguratuta gotorlekuaz, eta badago bide berde bat horiek bizitatzeko, edo gure nekazarien zonaldeare bizitatzeko ruta txiki bat, eta Eurobelo handiago, luzeagoa da, baina baita turismo jasangarri horretan sartzen da. Gainera, nahi izan ezkero, garestarrek Eurobelo hartu eta jo dezakezu Moskuraino, erresuma batutik pasata Europa iparraldera, hori ez dauka edonork, ez? Ez dauka edonork, eta mundu guztia ez dauka dirua Moskuraino joateko, baina gutxienez. Bizikletaz agian bai? Bizikletaz agian bai. Zer esango dugu, garestik abiatu aurretik, gares ezagutzeko, ez dakit, derrigorrez nondik pasa behar da, eta urtean badago dataren bat, aintzat hartzekoa? Bai, garez ezagutzeko ezinbestekoa da Zubitik igarotzea, gehiagizkoa behar bada, baina oso polita da. Eta hor kale nagusi horretan, ferietan, iraiaren azkenengo asteburuan, ospatzen dira feriak, eta hor dago laia lasterketa. Hori, garezera etortzen bazara, oso polita da ikustekoa. Gainera, denboraldi horretan piperrak, hemen garezen oso famatuak dira, piperrak saltzen dira merkatu batean, eta pena merezi du iraiaren azkenengo asteburu horretan garez bizitatzea. Oian, mila esker. Zuri? Ondo baderitzuzu, gora joko dut, esan didazu, Europako kale nagusian barrena? Joan zaitez bizitatzera. Banoa barantza. Ondo izan, agur! Aio. Oi lur, oien lur nerea. Oi goizemen, arregozo zedernea. ¡Agro para los agros! Lizarratik Iruñarantz jarraitzen du bere ibilbideak. Donejakue bidearen bidetik Eurobelorekin bat eginez, 56 kilometroko ibilbidea da eta erreguneak, Erdiaroko zubiak, monumentu handiak, urtaro bakoitzan kolorez aldatzen diren paisaiak, upeltegiak eta kalitate handiko gastronomia. Gares atzean utzita baina aurrean ditugu Iruñarantz bidean hainbat eta hainbat ingurune eta obanos aipatu nahi dizuegu. Infantzoien batzarrak Nafarroa garaiko 18 eta 13 eta 14 mendeetan usadio eta ohituren defendatzaile izan zirenak bildu baitzituen. Orduko zuzenbidea eta justizia aldarrikatu zutenak Nafarroako erresumako eta goi nobleziaren aurrean justizia soziala aldarrikatuz. Bazenuten honen berri, pentsa, garai historiko bakoitzak zenolako lekukotzak uzten dizkigun. Esan genezake, Obanosen bide ertzean hemen geldituta, badagoela memoria historikoa, baina garai ezberdinen ez dakit, katea bat ere izan daitekena, ez da? Hein batean. Ze egia da, jauntxoen aspiratze bat izan zela hein batean gerra zibila, baina aurretik, akaso inguru hauetako jauntxoek bestelako erabakiak hartu zituzten, ez da? Nafar erreinuak bazuen antolaketa bat,
eskubide batzuk bazituzten, esan dezagun jabeek eta langileek, eta ondoren badator imperioa, Bueno, eta hori kolokan jartzen. borrokatu dute bere nezesitatea, bere ohiturak mantentzea, denak, eta borrokatu dute. Eta hori da infantzonek, Obanosko infantzonek, eta hori, lehenengoan lagundu zuten, Sancho el Fuerte lagundu zuten, infantzonek, bere gudan, kontrakoak, Aragonek, baina gero, eskatu duten bere egokia da berenak eta bere langileek. Eta eskubide horiek ziren, akaso, garai hartan, nahiko modernoak? Bai, nahiko modernoak. Bueno, esango nuke, galdetu dugu, ohitura hori. Hori nola da, zuzendaria edo presidentia edo norbait poteretsua, bere langileek edo berako dagoen jendea defendatzeko. Alegia, esan nahi duzu, ez dela ohikoa, historiako garai ezberdinak begiratuta, ze urtetaz ari gara? Infantzionena ze garaietakoa da? 1400 eta zerbait, 1500 horrela. Nafar erreinuaren gainbera aurretik, bazituztela eskubide batzuk, nolabait irabaziak. Nobleza eskaten zuen, impostu pilo bat, herriak eta guztik lurrean zaude, gehiagikeriak hori da. Eta horregatik infantzoneak esan dute, ez. Guk badugu gure azpian langileak hori zerbait egiten duten gauzak eta impostuk hori ezin dute bizitza egitea. Horrek esan nahi du beraz, garapenari dagokionean ere memoria historikoaren ariketa egin behar dela, ez? Baita. Bueno, tira, proposamenak hemen utzita, guk aurrera segituko dugu bidean, mila esker, eta ondo. Ongi izan, mila esker. Berdin, mila esker. Beste bat arte. Aio. Erreniega mendia koroatzen duten haize errotaka atzean utzita ikusiko ditugu ekialdean. Arnotegiko ermita zaindari dituen lurretan barrena, Eunate aldera egingo dugu. Eta han, noski, beste behin ere, eliza ikoniko bat. Bere forma oktogonalak eta kokapenak misterio kutsua ematen diote.
Erreniegako gaina, el perdón bezala ere ezaguna, ziur askok ez dutela ezagutzen hemen badagoela beste toki bat oroimena gordetzeko, akaso ez oso berria, baina bueno, Nafarroan bide guztian zehar ari gara topo egiten memoriarekin. Inguru hauetan, erail zituzten, ez dakigu oraindik zenbat, guk hemen kontabilizatuak 82, 83 ditugu, baina gero pare bat gehiago azaldu dira ere. Baina, egunen bat edo erail zituzten hemen inguruko, Erreniega inguruko zonaldean. Kartzeletatik atera zituzten, kartzela probintzialetatik eta hona ekarri zituzten fusilatzera. Eta 19 herritako jendea. Gutxi gora bera 19 dira guk zenbatutako herriak. Garaia? Kokatzeko? 1926ko uda, uztaia, abuztua, iraia eta 37 arte. Beti aipatzen da, hemen frenterik ez zegoen? Ze pasa zen hemen? Bueno, hemen eurak deitzen diote bando nazionala, fasistak, irabazi zuten, eta bueno, beste modu batean pentsatzen zuten ezkertiarren eta zenbaitzu abertzale gutxiago, baina hemen ere baziren abertzalen etxetara jun, eta hemengo gehienak kartzelan sartu, hemengo presondegietara, eta bueno, egun batean kamioetan sartu eta hemen desagertarazi zituzten erail ondoren. Akaso, aipatu beharrekoa da, garai hartako populazioa zein zen aintzat hartuta, zenbaki garrantzitsuak direla. Alegia, herriz herri joan zirela, zituztela zerrendak, eta harrapatu zituztenak, ihes egiteko zorte izan ez zutenak, hona ekarri eta fusilatu. Hau da gogoratzen dena, ezta? Hori da, bai. Alaxe da. Garrantzitsua da, ibilbide hauek izatea, belaunaldi berriak, eta ez berrientzako. Akaso gauza batzuk aitortzeko eta benetan gertatu direla, frogatutzat emateko? Oso. Azkenean 80 eta piko urte pasatu behar izan dira honelako kontuak egiteko, eta bueno, alaxe egin genuen. Hasiera batean ezakite, honen historia izan zen pixka bat, batez ere herri berriko eta beste herri batzutako 19 herri dira azkenean. Jendea kontaktuan jarri zen Undioko kontzejuarekin, hor errepidearen ertzean omen ziren eraildako aztarna batzuk edo. Nolabait ere hor memoriala egiteko errepide bazterrean arazoak genituen, eta pentsatu genuen, zergatik ez, hoiei eta beste zenbaitzuri ere, nolabait ere hemen Errenegako gainean, honelako memorial bat egitea eta guztien omenez. Eta hola atera zen, eta garrantzitsua oso. Carlos, denbora luze pasa da, baina akaso ez gehiegi, mende bat, kasik, 36tik ona. Orain ari gara berreskuratzen halako tokiak egiten, memoria berreskuratzeko, merezi izan du pena azken urteetako lanak, ahaleginak? Por supuesto que sí. Los familiares no olvidamos. Eso es para siempre. Han muerto la primera generación, aún quedamos la segunda y pocos, y parte de la tercera. Es una pena que se vaya a perder esto. Aquí hay todavía mucha gente que está sin aparecer. Hace poco hemos tenido la suerte de en Paternén encontrar a 10 personas, o sea que todavía seguimos luchando y esperando que aparezcan más. Garrantzitsua da lan hau egitea, belaunaldi berrientzako baita ere, ze identitatea bera ere horrela eraikitzen da, nor izan garen jakin da, nor izango garen ere jakin dezakegulako, ez? Erabakitzeko aukera behintzat. Es una pena que se está perdiendo y es una pena, pero yo creo que se han encargado de que así sea. Esperemos que en el futuro, en las escuelas, pues empiecen a decir la verdad de lo que pasó y que la gente joven, una vez que sepa, pueda saber para que no se vuelva a repetir. Naroa, belaunaldi berrietaz hitz egiten da, baina zer diote belaunaldi berriek? Izan duzu aukera, bai ikasle garaian eta ondoren ere praktika garaietan, ikastetxeetan hitz egiten da memoria historikoaz, batez ere, Nafarroan ze pasa zen, gaur egungo egoera ere ulertzeko, etorkizunari begira jartzeko. Hori da, azken batean izan da zerbait duela ez asko gertatu zen zerbait garrantzitsua da, eta baita ere ezagutzeko gutxienez gure aitonamonak bizitako zerbait oso garrantzitsua izan delako. Orduan, orain bai, eskoletan eta baita institutuetan honi buruzko informazio gehiago jasotzen dugu,
Orduan, baita ere, zerbait informazio gehiago jasotzen dugu eta baita ere honi buruz ikasi egiten dugu. Eta iruditzen zaizu, horrek arrasto bat uzten du, ekarpen bat egiten du, gero norberak bere pentsamendua eraikitzeko, etorkizunari begira jartzeko jakinda zer pasa den aurretik. Bai, hori da, baita ere ikasi egin behar dugu ze momentu gogorrak bizi izan zuten garai horretan eta guk ere ikasteko nola familiak eta ingurukoak aurre egin izan behar zuten denboraldi gogor horri. Bai, hori da. Bai, hamarkada luzetako ez gerra bakarrik, ondoren garai oso gogorrak. Hori da, ondorioak, bizitako ondorioak nola familiar asko gelditu ziren bakarrik, bai, egoera oso txarretan eta nola aurre egin zuten familia guztiak. Eta desagertuta segitzen dutenak. Hori da, batzuk ez dakiten non dagoen haien familiak. Bueno, zuk ere, zure praktikak ari zera egiten irakasle izateko. Bai, hori da. Zuk ere irakasle bezala ere, konpromisoa iruditzen zaizu, baduzula zure ikaslei, nire ustez ezinbestekoa da aurrek baita ere ezagutzea zen nolako momentuak bizi izan dira hemen, bai, baita Iruñan eta herriko inguruko herrietan. Orduan horregatik beharrezkoa da txikitatik aurrak jakitea zenolako egoeretan bizi izan duten ez duela hainbesteko jendeak, bai, eta orain zenolako eragina izan duen hirian eta herrietan. Josefina, zergatik zaude zu gaur hemen? Kontatu. Pues estoy aquí porque aquí lo mataron a mi abuelo, un 31 de julio del 36. Entonces, aquí al otro lado del Perdón había una fuente y ahí siempre, al pasar por la carretera, nos decía mi padre que lo habían matado al abuelo, enfrente de la fuente. Pero muy poco también, porque tampoco querían que tuvieras ahí siempre ese rencor. Pero en la calle éramos, y en el pueblo éramos de los malos. Josefina, pentsatzen dut urte guzti hauetan pasatakoarekin horrelako tokiak izatea, historiari buelta emateko garrantzitsuak direla eta zuentzako ere egunerokoan beste duintasun bat, ezta? Pues sí, para nosotros esto ha sido quitarnos como un peso grande de encima y es donde podemos venir a llorar o a traer unas flores. Carlos, txanponaren bi aldeak, erorien monumentu oraindik Iruñan baduzuela, badago beste bat handiagoa Kuelgamurosen, txanponaren bi aldeak, ezta? Batzuk zemento frankistarekin egindako monumentu handiak, eta beste batzuk oraindik memoria zati batzuk berreskuratzeko borrokan, ezta? Políticos, los caídos, ¿para cuándo? ¿Para cuándo? Ya toca. Oroimen historikoaz ari gara, noski baietz, eta gaur egungoak zer nolako garrantzia duen gainera. Erreniegako mendilerroko hobien oroimen gunea dugu horren adibide. Tontorrean duguna. Donoiakue bidetik igotzen da mendilerro horretara. Erreniega mendilerroak hegoaldetik ixten du Iruñerria. Belaskoengo Arga ibaitik, Alaitz mendilerrotik bereizten duen Karraskaleko pasabide zabaleraino edatzen da. Arroko, Izarbeibarko eta Nafarroako erdialdeko zati handi bateko ikuspegiak eskaintzen dizkiguna. Memorialeko garrantzitsua da. Altxamenduak fronterik egon gabeko Nafarroa hartan egindako triskantzaren lekukoa. Bagoaz aurrera, pixkanaka, aurrean dugu hiri buruzagia, Iruñea.
Ederki lagunak heldu gara gaurkoaren azken une hauetara eta zer esan. Ikus dezakezuen bezalaxe atzen puntekin bukitzeko moduan dugula hiriburu zaharra Iruñea maitea, baina ahantzi gabe ez ditugu utziko atzean utzitako Lizarrako hiri monumentala, gares ederra eta Eunateko ermita benetan interesgarria. Nafarroako uajalote batzuk hain ezagun egin zituzten Zirauki eta Maineru zeharkatu ditugu baita ere, eta Erreniegaren babesean diren herri txiki, eder eta interesgarri hainbat, besteak beste, Obano, Subitza edota Galar bera ere, Zizur aldera bidea hartu aurretik. Azken oharbin, izan ere, Iruñara heltzear garen honetan, orain arte, Bianatik honaino, Eurobeloren bi ibilbiderekin batera etorri baikara, baina hiriburuan bakoitzak bere norabide hartuko du. Erromesen ibilbideak Orreaga aldera hartuko du bidea, eta Atlantiko aldera edota Kantauri aldera Dijuanak berriz, Bidasoan Barrena hartuko du berea. Baina hori Iruñea atzean utzite izango da, eta lehenago zor diogu saio berezi bat Iruñeari berari ezta. Tira, Eurobelon Barrena bagoaz aurrera, hartu bizikletak ez duzu aitzakiarik eta ezagutu zeuen inguruneak eta nola ez Nafarroa. Hori datorren saioan izango da. Ongi izan, aio!